Bermeoko udalak, udal korporazioak eta langileek ere euskaraldiaren aldeko konpromisoa agertu dute eta euskaraldiaren aldeko argazkia atera dute. Udaleko kideek azaldu dutenez, 100 langiletik gora eta udalaren korporazioko kide guztiak eman dute jada kide guztiek euskaraldirako ariketa sozialean parte hartzeko. Idurre Bideguren Bermeoko alkateak eta udaleko langile Nere Mintegi eta Leire Bilbauk egin dute aurkezpena. Gaur guzandu erakutsi, udal langile guztizek eta udal korporazio zuebe bai, euskaraldizegaz bat eitzen dugule danok, eta azkenin konpromiso bat hartzen dugule. Gure lan hizkuntza euskerie da, euskaraz gabiltzez egunero lanien, bai egize da, gure ohitzurek batzutan gaztelerara pasatie be, asko ikusten dela, ezta? Eta Bermion jente askok dakigu euskeraz, bai egize da, dakigun danok, geure artien gero ez dugule euskeraz eitzen bez, euskaldunon artien eskabiltzen zela euskeraz. Orduen, ohitzure horrek aldatzeko konpromisoek hartzie da plantieten dazkun erronkie. Langileen artien bebai, ikusi dugu hori dela aldatu behar dugune. Euskera maila osona daku, danok euskeraz gabiltzez lanien, bai gero sarritzen gure ohitzurek gaztelera duzela. Orduen, konturatzie bakarrik ze momentotan euskaldunok geure artien be gaztelerantz jotzeko aukeri edo jokerak daku zen konturatzie eta hausnartzie da erabaki bet hartzie, momentu baten, pentsen dut oso importantia dela, konpromiso importantia da, eta euskaraldizegaz hasi den olatu bet, espero dugu betorkizunerantz, benetako herri euskaldun baten bizi garala, holan izan da Bermio, eta hori da Bermiotako balizo handi bet, herri euskaldun betala, daulan gudu segidu tiebe bai, herri euskaldun baten bizitzie, detorkizunien be, esan alizatie, Bermio herri euskaldun bet dala, ez? Orduen, bakoitzak, geure eremutik aportateko dakune aportateko prest, eta gu udalien bebai langileon artien eta politikarizen artien bebai, geure autue, geure aukerie, euskerie izatie gure dugu, eta batzutan naizta despisteta edo itxurek aitzi gaztelera zo, konturatze importantia da gaztelerantz noiz dakun jokerie zuteko, eta konturetute, autu barri bete itzi, ezta? Eta 11 egun honetan, euskaraldiak plantietzen dauen 11 egun honetan, geure zapatxo erungu, gehizenok udalien ahobizi izango gara, eta ahobizi izanez, gure dugune da zan da, euskaldunon artien, gure berbie, euskeria izango dela, euskera zibiliko garela, euskera maite dugulakon, euskeri dalakon geure hizkuntzie, daulan guru dolakon segidutie, eta Bermio, herri euskaldun bet, izaten jarraitzi urte askotan. Guk udalangile moduan, bai Leire eta ni ikusten dugu euskaraldea oso importantia dela, aukera oso ona dela euskara bultzatzeko eta herrian bizitzeko aputzuete euskeri entzutie egun horretan euskeri leku guztietan, eta benetan importantia da udaletxe moduen bebai eredu izati ez da, kanpotik ikustea bertotik eta bertora eta kanpotik barrutik eta eremu guztietatik euskera aputze bultzatie. Komentatzea ondino pia dauela apuntatzea bebai, orduan animatzea bebai jenteari apuntatzeko, ze jente gehiago apuntatzen bada euskera gehiago eta entzuko da, eta hori uste dut oso importante izango dela, bai Bermiontzako eta bai Euskadi guztirako. Eta hori ados, guk udal langile modure konpromisoa hartzen du euskerie bultzatuteko, eta egun horretan ahobizi izango gara lageiz denok, eta animetzen dula jentie pentsaten du eragile garrantzitsu ekarala herri mailen, eta aurrera euskerigaz, eta euskaraldiz aurrera.